Gure azken elkarrezketetan egin izan dugun moduan, gaurkoan ere Gabonen inguruan hitz egingo dugu, eta kasu honetan Alde Zaharra San Juan alde elkartearen egoitzara hurbildu gara, eta beraiekin hitz egingo dugu Gabonetan zehar antolatzen dituzten ekintza ezberdinen inguruan. Elkarrizketa hasi aurretik aipatu behar dugu ere elkarte hau Kalean Bai programara txikitutako elkarte horietako bat dela, hain zuzen ere irungo udalak euskara sustatzeko bultzatzen duen egitasmoa baita. Beraz, besterik gabe, hemen gurekin dugu Jungal Susperregi, elkarrizketa egiteko elkartearen ordezkari gisa. Kaixo Jungal, zer moduz? Kaixo, ondo. Bale, elkarrizketarekin hasteko pixka bat konta iguzu, zeintzuk dira zuen elkartean Gabonetan zehar antolatzen dituzuen ekintzak edo? Bale, orokorrean Gabonetan, batez ere zentratzen gira Urtezar egunean. Urtezar eguneko goizean. Antolatzen dugu koro bat, horretako aurreko hastian edo pare bat entxego egiten ditugu, urtero abestiak berdintxoak dira, Dios te salve eta beste pare bat edo. Eta taldean atetzen gea auzoko kaleetatik. Juten gea Zahar egoitzara, bertan kantatzen dugu, eta ordu biak aldera San Juan plazan amaitzen dugu. Ez dakiten entzat, gogoratuko dugu duela urte batzuk Urtezar izeneko pertsonai bat edo ohitura bat berreskuratu zenutela. Konta iguzu pixka bat, zertan datza ohitura hau eta zer egiten duzue bertan? Bale, duela urte batzuk, Gorka Alvarez, gure auzoko elkarteko kideak, auzokide batzuekin hitz egiten, ateatzen, urte deixente, Periko Urtezar izeneko panpin batekin atetzen ziala Urtezar egunean abestera. Atxaldian uste atetzen ziala lehen, baina goizian atetzen gea. Eta panpin horrekin juten zian, kantatzen, kalez kale, eta zeiten zuten amaieran, panpin hori erre. Zeatik erretzen zuten, urteko txarori guztia usatzeko, erretzeko urtia garbi amaitzeko eta urte berria hobeto hasteko. Zardun, guk erabaki genuen justo pandemia garaia zen, 2021 urtea uste izan zela lehenbizikoa, eta erabaki genuen Periko Urtezar deitu beharrean Urtezar deitzea, guri az ditjoa baserritarraz jantzia, da aran buzo urdin bat, izan daiteke besteko loretekoa, buzo urdin badaka, eta gure Urtezar panpinek badarama kutsatxo bat. Eta kutsatxo hortan, jendeak sartzeitu edo urtian zehar eukitun gertaera txarrak edo usatu nahi dituen ekintza txar horiek, edo baita desio politak, berriak, urte berrian inguruan zer nahi duen, Eta ordu biak aldera, hor amaitzen dugunean San Juan plazan, panpino erretzen dugu, eta desio eta txar horiek guztia erretzen dira, eta horre bukatzen dugu gure ekintza. Hori da, azken finean urtea amaitzeko modu berezi bat da, konta iguzu, imaginatzen dut ohitura zahar hau berreskuratzea etzela erreza izango. Nola egin zenuten pixka bat ikerketa lan horiei, nondik ateratzen duten informazioa, edo behin ikertzen hasita beste puntu batzuetatik informazioa iritsi zitzaizuen. Azkenean ikerketa izan zen kaleko informazioa hartzea, jendea galdetzea, auzokide helduenei galdetzea honen inguruan zertzekiten, zerrez, eta orduan gurera ekarri genuen, pixkat moldatu genuen, eta ohitura hori mantentzeko asmoekin, horten ere, ateako gea, gauza bera egitera. Eta konta iguzu, noiz hasten dituzue prestaketa lanak edo, zen imaginatzen dut, panpin hori erretzen duzuen ez urtero berria egin behar dela, eta baita ere, gainontzeko baimenak eta eskuratu beharko dituzuela, ekintza hori aurrera eraman ahal izateko, ez da? Hori da, azkenian, udaletxeari eskatu behar zaio baimena, panpina erretzeko, plazardian, hori auzo elkarteko presidenteak dana betetzen du, dana bidatzen du udaletxera, beti ez dakagu arazoik, inoiz. Eta geho prestaketana, auzo elkarteko batzuen artean prestatzen dugu, lastoa eta adar lehorrak sartzen ditugu buzoan barruan, prestatzen dugu pixkat aulki batean esertzen dugu, eta geho aulkia eta botak ez ditugu erretzen, estruktura hori gordetzen dugu urren urterako, eta panpin hori lastozko eta adarrezko beteri dagoen panpin hori erretzen da. Eta konta iguzu, pare bat urte dara matzazuei da urte amaierako ohitura hau berreskuratu zenutenetik, nolako harrera izan du kalean? Imaginatzen dut auzoko jendeari horrelako ekintzak antolatzea gustatuko zaiola, ez da? Egia esan oso positiboa da, bai auzoko jendea eta baita inguruko jendea ere etortzen da gurekin abestera, panpinen erreketa hori ikustera, azkenean ohitura bilakatzen ari da berriz eta espero dugu urtetan zehar mantentzea.
Horixe da, lehen aipatu diguzun moduan ere, egun horretan abesbatza bat antolatzen duzue, konta iguzu, ez dakit entxegurik egiten alduzuen hori prestatzeko, aipatu diguzu bai repertoria pixkat beretsua izaten dela, baina nola prestatzen duzue hau? Bai, hori da, azkenian kantak urtetik urtera ez dira asko aldatzen, Dioste salbe bai edo bai, eta gero beste pare bat, trikitilariak baita datoz gurekin, trikitilariak justu egun hortan daude gurekin, eta momentuan atetzen den bezala abesten dugu, baina bai, koruak bi entxego egiten ditu, bi egiten ditu aurreko astean. Segundan nola egokitzen da urte zarreguna. Baina bai, moldatzen gara pixka eta txaldetan, goizetan, denek alde izateko. Eta adinaren arabera, alda adin mugarik abesbatza honetara batzeko, edo irekia alda proposamena, edo bakarrik auzoko jende hartzen duzuen, edo norentzat zuzen doa? Ez, irekia dago, Irungo jende guztia aldu parte hartu, txikiak, oso helduak, berdin du. Osa, gauza da, hautsa izatea, hemen ez du inork, ez dakit, ez gea izango profesionalak, bakarrikan ondo pasatzea, eta urtea behintzat kantuz agurtzea nahi dugu, eta danek elkarreke. Hori da, azken finean zuek auzo elkarte bat zarete, baina imaginatzen dut auzo elkarteetatik ere ekintzak antolatzea, eta batez ere Egu Berriak bezalako data berezietan garrantzitsua izango dela, ez da? Hori da, bai. Eta azkenik amaitzeko Junkal, azken galdera bat eskatuko dizut, hau da, 2005 urtera begira, lehen aipatu duzu, hori panpinarekin desioak eta erretzen direla, zuen elkartetik ze eskari duzuen, nolako espero duzue urte hau, edo proiektu berririk jarriko aldu zuen martxan? Proiektu berriak ez dakidalko ditugun prestatu edo martxan jarri, baina behintzat prestatzen ditugun horiek, urtero prestatzen ditugunak, jarraitzea egiten, eta laguntza eukitzea. Bai udaletxetik eta baita auzokideen laguntza eukitzea. Horrela jarraitzea espero dugu, ez dela gutxi, mila esker egiten duzen guztiagatik eta edo zer gauza duzuela, badakizu guri jakinarazi eta guk ala zabalduko dugu. Mila esker.